sartzeko, dentista bati esango diogu orain sartzeko, bera dentista da, eta konsultan diagnostikatzen dira, edo omen dira, hauetako kasu asko. Gurekin da, Ainhoa Otsagabia. Arratsaldeon, Ainhoa. Ongi etorri. Arratsaldeon. Beno, Ainhoa, hori ala da, ez da, zuek askotan ohartzen zarete zuen bezeroen gan lo ondo egiten ez duten konportamentuak edo jarrerak ikusten dituzue. Bai, esan dezuenan arabera, bai, zuzendu nahiko nuke guk kasu paziente zati bat diagnostikatze dugu. Gehiena, osasun zentrotan diagnostikatzea kabezerako medikuan bitartez, eta bertatik neumologiara bialita. Baina bai egia da, eta neumologo batekin behin izketan jardun ginen, eta guk dakau aukera paziente ustez osasuntxuak ikusteko, eta horrek iten duna da, dakaula ailatzia paziente gehiagotara. Osasun zentrutara juteianian normalian izatea, baina susmo bada honian edo zerbait, pazienteia zerbait nabaritzen honian, eta askotan pazientek ez du hori nabaritzen. Orduan, gu ailatzea beste paziente horietara esango du. Baina nola ohartzen zarete? Hortzekin zer ikusia du edo beste zerbait da? Ez, hortzetan, batez ere hauetik arnea sartzeuen kasutan, bai ikusi daitezke ondorio batzu, baina da gehiago, pazientea gabinetean sartzen zaigun momentutik, denbora dedikatuta, ikusita, etzate ditugun momentuan, azkenian informazio asko ematei guzera, esango deu lo egongo balitz postura antzekoa, nundik hartzen duten arnasa, arnaz bidean blokeorik edo nabaritzen dan, baitare strukturalki, adibidez, kokotxa eta lepoan arteko distantziak informazioa handia emateu, distantzia hori txikila baldin bada, mandibulatzea baldin badao, arnaz bidea kolapsablegoa dalako, orduan, da gehiago esplorazio bat, gero galdeketa, baitare kabezerako medikoakin kontaktuan jarrita, eta bar. Hala ere, kontatzen ari zarena, guk biskietako batekin ari garelako proiek egiten ez da, eta matrailezurraren ez, ahotik hartzen du erabat arnasa, abanea batzuk egiten ote ditu norain ari gara beratzen ez. Ez dira kasu gehienak umetan lokalizatzen edo fokoa ez da hor jartzen edo helduetan ere gerta daitezke olakoak? Hori beak ere oso ondo esplikatuko luke, baina pixuakin erlazioa handia dute amnean kasuak. Orduan, umeetan izango litzake igual gehiago estrukturalki edo amigdala batzukin relazionatuta, eta heldutan, esango du kasu grabenak eta gehiengoak heldutan izateia. Ez hainbeste umetan. Umetan da gehiago, oendikan amigdalak oso handia dazkatelako eta ikusi berdalako estrukturalki arazoik badaon. Asko harrituta geratuko dira, ez da? Joango dira hortzak konpontzera, eta horrelako diagnostikoa jasotzen baldin badute bueltan, ez dute esperoko? Egia esan asko eskertzeu ez. Nik uste gehienak ez diala ailatzen kabezerako medikoa, igual ez dutelako ituraik, edo ez dakatelako, behaiek sensazio gaizki deskantzatzen duela. Orduan, esate jozen momentuan esatu ostra, egia da, konsultatu berko nuke, orduan gehienak eskertu itegue. Apnea aipatu dugu, ezta? Eta irudi bat ikusiko dugu eta azalduko diguzu zer den loaren apnea? Bai. Hementxe ikusten dugu. Loaren apnea simplifikatuta da arnaz bidea blokeatu iteala, eta arnaz pasoa guztiz eten iteala. Hipoapnean kasuan ez da guztiz izten, esango deu flujoa bizkat txikitu iteala, eta apnean kasuan blokeatu itea. Orduan, oxigenazioa loan zehar ez da egokia, eta horrekiteu, behaiek komentatu duen bezala, goizian ez zehala deskantzatuta esnatzen, eta hori ez da normala, orduko puru normal baldo inez geho, esnatu berko genuke indarrakin eta deskantzatuta. Eta hori da bidea esan dezagun odia itxi egiten delako, ez da? Eta horrek eragiten du erreakzio txar bat gorputzen. Blokeo bat ez dela arnasi sartzen. Orduan, loaren apneak graduazio bat ere badu, izango dira larriagoak eta arinagoak. Bai. Normalian indizean arabera, loaren indizean arabera, hiru sailkatzeia, hiru klasifikatzea, dela arina, artaina eta larria, eta horrek azkenian baloratzen da bai oxigenazio gutxillo daulako eta etete gehiago daudelako. Horren arabera bai hiru horiek desberdintzen diala. Behin detektatuta balima dauzkagu apnea desberdin hauek, nola konpondu hori? Larrialdian arabera, grabetatean arabera bideratzea alde batea edo bestera. Larrienak
neumologoa, kabezerako medikoa bidaltzeia, kabezerakoak neumologoa bidaltze dituzte, eta tratamendua izatea CPAP, aparatua jartzea. Aparatu horrek egiten duna da, aire sarrera nolabait fortzatu denbora guztian, eta orduan ez da kolapsatzen arnasbidea, eta oso garrantzitsua da, hori neumologo batek eta osasun publikotik kontrolatzea aparatu horiek garestia dira, eta asko kontrolatzen ditu benetan erabiltzen diala, eta oso mesedekuak dira pazienteantzat. Gauetik egunera aldatzen zaie guztiz deskantxu sensazioa, inkluso presio arteriala beak esan duna, arazo kardiobaskularrak izateko arriskuare asko murrizten da, orduan benetan pena merezi du lehenbailen diagnostikatzea. Raquel, eta miren, irakurri dugu pertsonen 180 ez dagoela diagnostikatuta. Zaila da apnea bat diagnostikatzea? Jendea normalien ez da konturatzen. Normalian kontsultatortzeian izaten da, loiten duten pertsonak, kexaka ibiltzeialako zurrunga juten dutela, eta aztezean pixkat zurrunga horietan indagatzen ez da zurrunga itxia bakarrik. Hor ikustezu apneak ateatzeiala. Bakarrik lehitxuan jende asko ez da konturatzen, eta askotan bikotiakin edo loindare zaila izaten da. Asko, beste batzuk izaten da gehiago, egunian ziarreko loguriakin kontsultatzen dutenian, pixkat indagatzen hasi eta hor ateatzea. Azken mezu bezala, Ainhoa, ze egoerak jarri behar gaitu alertan edo zein dazuk zabaldu nahiko zenuken mezua? Behaiek esateuen bezala, nekatuta esnatzea batez ere, eta eguneko logura hori, ez? Ez da normala nekatuta esnatzea orduko kopuru egoki bat loinda, baita ere batzutan esnatzen dira itolarriakin, gauerdian bapatean ezin dezula arna sartu, eten da bezala gehatzen zaizula, horrek baita ere alertan jarri bergaitu, gidatzeako garaian oso garrantzitsua, ze horrek istripu asko eragite ditu, behin goizeko 10etan ondo loindako gau baten ondoren lo gelditzeko sensazioa eukita, nahikoa da, kabezerako medikoa juteko eta esateko uste arazo badakatela, ze oso garrantzitsua da lehenbailen diagnostikatzea. Agian ez dio garrantzia mataina, mediko azterketa guztietan egiten dute galdera hori. Eta ni gogoan dagoa, lehenengo aiet gaitu ziatean oindala urte mordo bat, ez da, gazteagoan nintzen askoz, ez niola zentzu handirik aurkitu galdera horre, baina gero urtero galdetzen dut eta ez, hori da arrazoia. Ea ongi lo egiten duzun? Ea lokartzen zaren, volantean zoazenean, ea logurak ematen dizun, edo beste zerbait ari zarenean egiten logura etortzea dizun, eta lo hartzeko arriskoa izaten duzun. Niretzat oso galdera, antzua da nik ez dudalako inoiz bizitan ere inguruan ere ez, baina pentsa galdere garrantzitsua da, ze hongo da jendea hori gertatzen zaiona. Oso ongi, beste lagun bat ere